mugimendua utzita, bide propioa hasi zuen orain 4 mende, eta gauza bera egin zuten gaur hemen ordezkatuta ditugun gainontzeko udalerriek ere. Tolosako, Segurako eta Ordiziako udalen menpe zeuden hainbat udalerriek bere bidea hasi zuten orduan, garai hartako eta ondorengo belaunaldietan jaiotako herritarrei erantzun egokiagoa emateko. Andoain barrok 20 urte bete ditugu. 20 urte igaro dira, Andoainekin batera 28 herrik ere beren burujabetza lortu zutenak. 4 mende egin ditugu herri gisa. Erraz esaten zifra, baino ez nola nahikoa. Joan etorri asko eta gertaera ugari utzi dituzte 20 urteen hauek. Gehientsuenak ezagunak herritarrontzat. Ni neu izan daiteke horren adibide. Izan ere jaiotzen naiz andoainarra, eta zuetako askok baino gutxiago ezagutuko ditut, ziur asko herriaren bueltan, hainbat eta 11 istorio eta bizipen. Hemen jaioa ez izanagatik ere, beso zabalatu nago herri honek lehen egunetik, lehen aldiz etorri nintzenetik. Eta nik, dudan sentipen berbera, izango dute arrazoi desberdinagatik, zuen ordora bizitzera etorri diren hainbat bizilagunek ere. 1650 urte horretan Gipuzkoa guztiz eraldatu zen. Badakizue, izena duen guztiak izena baduela. Eta alderantziz, ikusten ez dena ez dela existitzen. Ezinezkoa da maitatzea ezagutzen ez duguna. Eskolan edo institutuan asko ikasi genuen errege katolikoez, austriatarrez, borboietaz, baina oso gutxi Euskal Lurraldeok hauekin zituzten paktu politikoetaz. Granadako konkista agertzen zen liburuetan, baina ez ordea gure foruak nola lortu eta gauzatu genituen. Edo nola pase forala kendu ziguten eta honekin gure lege eta ohituren sustraia. Eta nola, 1876an gelditzen zitzaizkigun azken 2 foruak desagerrarazi zizkiguten. Salbuespen fiskala eta salbuespen militarra. Ordutik, kupoa ordaintzen dugu, eta ordutik ejerzito espainiarrera bidali behar izan ditugu gure gazteak, orain 15 urterarte. Eta Espainiako konstituzioa onartu baino 1 urte lehenago indargabetzen badituzte orain 4 mende baino gehiago herritarrek adostutako legeak, zerbait ulertu zutelako da. Edo hori pentsatu nahi dut behintzat. Hemen bazela eta badela herri bat. Eta bere legea indarrez kendu zitzaiona, bere erakundeak indarrez kendu zitzaizkiona. Eta 400 urte eta gero, nik uste dut esan ditekeela ozen aldaketa garaian badaudela berriro ere, eta ez bakarrik Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, Nafarroa garaian, Nafarroa beherean, Lapordin eta Suberoan ere. Eta bere garaian ordain egin behar izan baldin bazuten, Amerikarrek, Errotarrek, Albiztuko jendea ordaindu. Momentuetan ez dugula ordaindu egin behar, aldaketa egin behar dugu. Baina gure borondatea ipiniez, ez dukaldoak edo errealak, gure borondatea ipiniez eta Euskaldun guztion borondatea errespetatua izan dain, guztion adostasuna, gehiengoaren adostasuna behar dugu. Gure historiaren iturri idatziek diotenez, monarkiaren beraren interes ekonomikoetaz aparte, garai hartan, beste faktore bat ere izan zen bide horretan aurrera egiteko ezinbesteko gertatu zena. Aipatutako 29 herrien borondatea eta ekimena. Antzinako askatasun maitea berreskuratzea. Politika zuzena, gobernu zuzena. Herriaren onura eta banaketa justizia izan ziren beraiek aitortu zutenez, gure arbasoei adore eman eta ekimen hartara bultzatu zituzten arau nagusiak. Udalerria, hiritarrarengandik hurbilen dagoen erakunde administratiboa izanik, urte hauetan guztietan zehar, herritaren interes, kezka eta nahien kudeaketa burutzen duen gune gisa finkatu da erkidegoaren esparruan. Horregatik, gure udalerrien gestioa bultza eta eragiten duen kezkarik nagusienetako bat, autonomia, eskuduntzak eta erabakitzeko ahalmena lortzea da. Euskal hiritarren asmo eta jomuga sozial, kultural, ekonomiko eta politikoak bideratzeko gauza izango den oinarrizko zuton soziala giatzeko ezinbesteko gertatzen baita.
aipatu guztiagatik, gaur banatze hura gertatu zenetik, 400 urte igaro direnean, herri horietako guztietako alkateak elkarturik, Gipuzkoako batzar nagusietako lehendakari Andre Txit Prestuaren eta Gipuzkoako ahaldun nagusi Txit Prestuaren aurrean, gure herrientzat biziaro berri bati hasiera emateko iturburu izan zen ekimenura simbolikoki gogora dakargun bitartean, gure buruari zinez opa diegu duela 4 mende gure arbasoei ahore eman zien askatasunezko eta udal onuraren aldeko kemen hori bera izan dadila orain gure udal jardunaren bide erakusi. Hauetxe dira, 29 udalerriak. Abaltzizketa, Albiztur, Alegia, Altzaga, Altzo. Izenak entzun orduko, favorez altxa, dokumentua sinatzea. Amasa, Amezketa, Andoai, Idiazabal, Ikastegia, Itxasonia, Legorreta, Mutilloa, Orendai, Ormaiztegi, Zaldibia, Zegama, Zerain, Nekez uste du bere sorterria sustraiak hartuzuena. Nekez uste du bere lurra zubaitzari. Ez bada baitu eta horretan. Ez du miniak begia uzten. Ez bada erroi edo arrudioen mokoetan.